Osa, nire aitak bizitzen zuen beti uztailaren 6, ez? Dantzatzea Los Poros plazan. Eta hori, beti bizi izan dut, hori ez, ohitura bat bezala, eta nik nahi nuen gauza bera egin, ez? Sí, es costumbre. La mañana es para desayunar. Luego están los almuerzos. Pero después de encierro lo que hay que hacer es desayunar. No ponerte a almorzar a las 8 de la mañana. Almuerza a las 9:30, a las 10. El primero son desayunar, tus chocolates, tus churros. Bereziki aurrak amekin joaten ginen, Gaztelu plazako txistu eta gaita dantzaldira, ez? Bazen elkargune oso importantea. Erritoaren erritoa egiten dugu hemen jende askok. Guk beti 11an egin izan dugu kuadrilla eguna. Bai familiarentzat, bai bezeroentzat eta baita ere lagunentzako aperitibo bat dendan. Lagun artean egoteko momentua dela eta hori gabe, egia da, ospakizun hori gabe, ez lukete zentzua izango. ¿Qué son esas tradiciones? Comer el día tal, no sé qué cosa, o vernos todos en tal punto de Pamplona para tal, o ir juntos a la pelota para... Zezenetara ez goaz, baina peinen irteerara joaten gara, gero handik lotzeko pilota partidarekin, edo txosnetan mokau bat hartzen dugu herriko lagunekin ez dakizen egunetan. Badaude 1000 Sanferminak. Eta hori da, Sanferminetako esago herri politena, ez?